Kaixo izeba. Egunon Maren, ondo egin duzulo? Bai, oso ondo. Lanera bidean ideia bat bururatu zait. Ara, inspiratuta etorri da gaur gure artista. Entzun, hondartzaren paretik pasa naiz. Ados. Aparkalekuaren ondoan mutil bat ari zen, gitarra jotzen eta abesten. Sekulako artista. Ze, orain abeslari izan nahi duzu? Bai zera, Orduan? euskal kantak abesten ari zen. Abesti bat hasi, beste batera salto egin, geratu gabe. Artista izango da, bai? Tira, pentsatu dut, ea zer iruditzen zaizun. Kontzertu bat antolatuko dugu gure ostatuan. Nola? Kontzertu bat? Hemen? Aparkalekuko musikaria gure ostatuan. Ezakipa. Izeba, oso erraza da. Musikari bat bakarrik, eta giro ederra. Hitz egin zure osabarekin, ni oso lanpetuta nago. Egunon osaba. Egunon, Maren, zer moduz? Primeran, proposamen txiki bat daukat. Bota? Zuri musika gustatzen zaizu, ezta? Izugarrei. Batez ere, zuzeneko musika. Zalantzari gabe, musika zuzenean magikoa da. Zer iruditzen zaizu kontzertu bat antolatzea ostatuan? Kontzertu bat, musika talde bat. Maren, hemen ez dago lekurik. Ez da talde bat, bakarlaria da. Gitarra eta ahotsa. Musikari bakarra, jende aspertu egingo da. Ez da pentsatu ere, hondartzan ikusi dut jotzen. Sekulako artista da. Mundu guztia dantzan jarriko du. Bai? Ze musika jotzen du. Euskal abestien bertsioak. Kantu guztiak segidan, geratu gabe. Ideia polita da, baina ez dakit ez da kantari ezaguna. Badakit. Proba txiki bat egingo diogu. Casting bat. Hori da, castinga gainditzen badu, gero kontzertua. Konforme? Primeran, Egon, baldintza bat daukat. zer? Nik ere gitarra jo nahi dut.